bueno, esango nuke, partidok bi alde izan ditula lehenengo zatia onda. Sei gora bukatu dugu. Bigarren laurdena bukaeran sei gora ginduazen, baina bueno, jokun arabera nik uste gehiongatik irabazten jumar genula. Bagarrikan parea despiste ukitula, sartituzte pare bat iruko, eta ama bigantik irabazten jumarren, ba, sei gati jungea. Eta horrek problema bat ekarri gu gero, ze bigarren zatin beraiek asko igo dute ritmoa, eta ritmoa igotzeakin batea, beraiek fisikoki oso ondo daude, eta guk ezin izan dugu erasoan asmatu, eta horren arazok euki ditugu, beraien erasoko jokua gelditzeko. Sakapen nagusian zuen bosgarren postuan zaudete, beraiek hirugarren postuan, garrantzitsua zen beraien aurkako garaipena? Bai, bueno, postuagatik baino gehiago, ze azken finean postuak hirugarren junen edo bosgarren edo seigarren bukatu tenbora gaur aurten guri etziko ez dugu suposatuko ezer, zan ikusita zen jende etorrian ikustea guri eta joaze suposatzen duen, hola, fitxaketez osatutako talde bat irabazteak, gehiago zen, ba hoxe, morala, osea, irabazi nahi genuen lako irabazi, beste zer baino gehiago. Aurreko partiduan ere galdu egin zenuten, Lagaio Faren aurka izan zenuten partiduan. Hoieke nik uste antzeko estiloko taldea diala. Bai hauek eta bai beraiek, biak dia Santandergo ekipok, eta Santandergo lehenengo ekipok izanagatik diru desente moitzen dute eta fitxaketak eta loiten dituzte. Orduan gu ez dalima gaude uneko unen, eta ez dalima gaude ba, beti oso kontzentratuta, ba, azkeneako ordain dute dut, hau pasazan ane baita. Nik uste taldea gaur ondo saiatu ala, dan aurreko partidun ba, katxe jo egin ditun, gaur ustez orokorren partidu txuku nahi dula ekipoa, baina aurkaria oso potentea zen, atxeen aldi arte oso ondo jolastu deula esango nuke. Eta gero ja, ba, behiek asko ez dute, gu pare bat akatz, pixkat urdurik, eta azkenen ba, galdu. Se partidu geratzen dira aurtengo demoralia amaitzeko, nola ikusten duzu taldea, nekea dagoia gainean edo? Bai, esango nuke pixkan nekea badaola. Bai, azkenen demoraldia luzea itea eta partio guztik zaiak dira. Horren partio guztitan kosta itea bazaizu aurrea teatzea partidua eta partio guztik borrokatu imaituzu. Azkenen bai itea luzea liga eta nik uste pixkan nekea uta dela, baina bueno, gogok zein demoraldi honaiten nahi geha eta jarraitzeko gogokin bai. Zan ere lehenen urte duzu eba liga honetan, espero zenuten bezala ari da guaten? Bai, nik esango nuke baietz, positibo ginen demoraldi hasieran eta orokorren demoraldi ona da eta ez nuke esango sorpresen harrapatzea igula. Egia da aurkarik ba, aurre kontu dago gehiago aukela eta ba, igual potentiago diala, baina gu gure ondo iten ezkero bakeren ikun burukatzeko gai izango ginela. Asteburu, datorren asteburuan jai izango duzue, deskantxo horrek hon egingo du berriz ere indarrekin hartzeko, ez? Bai, deskantxoak beti etortzen zaigu guri oso ondo eta pixkat deskonektatu. Zai jokala nik uste baietz, nik almenos bai deskonektatu pixkat. Eta datorren asteburu, ba, gogo gehiagokin, arrasatean.